Kaixo deno izemoz, bueno, nitzi hau nahiz bai, eta gaurko bideoan umentzatu jarritutako jolaz proposamenak inator, bai? Jolazunek lauzatik ikiko ditu, bai? Lehenengo zatian, hemen tolera badak, bai? Eta zuek imaginatuko dute, hau dena urezeteta daola. Eta zuek bidakazutela, oinarri bidakazutela bakarrik. Bai? Orduan, besun lagutzaki, bai? Nibela honikoz jarretatu aian, honen jokarri bat naiz. Bale? Hau izango nizateke lehenengo ariketa. Ariketa honetan ikustitu zuen sortzi bat berrez, da? Nik hemen oin batzuk, aurreko jolaz batetik gara, aprotxetu bitutu jezea, oina bebarazuta azkatela, bai? Eta modu honetan, ingo duna da, eskubiko aldea eta bai ezkerreko aldea zein den landu ebai, pixar. Bale? Bueno, ba, ariketa honetan landu nahi tena da zera, bizkortasun mentala pixar. Bai? Zer nahi du horrek? Nik hemen lurrian, gai batzu azkar jarrita. Bale? Ba, adibidez, goiko hartuko den, eta zein da gaia, neskein izenak, bale? Ba, hor du, ni saltoka jungo naiz, bale? Lauki egun nahietik, eh? Marraziak esate dian modura. Hanka batian, saskuineko oina jarrita, bi oina jarrita, ezkerrekoa, bale? Irudiak adierazten dian modura, saltoka jungar naiz. Baina, salto egiten bakoitzeko, ba, adibidez, neskaren izen bat esan bat dut, bai? Oin bat jarri bat detenean, behin esango eta direz, nora, bi oinak jarri bat dutenean, ditutenean, bale? Izena bi aldiz errepikatuko dut, usue eta usue, bai? Urrengoan, june, laia laia, bale? Hola, bukatu arte, bai? Ondo inez gero, irugarren ariketara pasako geha, bai? Gaia, hemen utziko egan nianian, bale? Irugarren ariketan, zer bat egu, guain zuek hemen imaginatu bat ezue, gertu, bale, uarte badala hau, eta sumendi badala bertan, bale? Itxasua zahartu kartu dugu, bai, oztopo hau pasa dugu ebal, eta guain sumendi batean, uarte batean gabe, sumendi badakala, bai? Eta dena lur guztia, bale, sutan dago. Ordunik hemen, harri bezala, oinarri batzu jarri ditut, bale? Batzu besteak, baina ez egon korrakoak izango dira, batzu besteak baina txikiguak, handiguak, bale? Ba, biankekin, saltzoka, jungo naiz, harritatik, harritara. Bale? Hona xe. Bale? Hau izango litzateke irugarren ariketa. Eta laugarrenean, nazkat, karta batzuk gauz behar jarrita. Bale? Hemen pixka memoria landuko dugu. Bale? Nazkat, lau errege, eta lau zaldi. Bai marretutena da, adibidez, urrezko erregea, bere urrezko zaldiarekin, enparekatu garret. Bale? Behin hori lortuta, berriro nire hasierako posizioa joango naiz. Bale? Ez baldin bada pareja bilatzen, bere bikote bidea bilatzen, saiatuko naiz berriro. Bale? Lortu arte. Behin lortuta, berriro, saltoka joango naiz. Adibidez, gaiari buruzko izena esaten, bale? Kasu honetan, eskin izena esaten. Ez dute esan behar, bale? Aurretik esandako orden berdinean. Da, izen diferenteak esan ditzazket berriro. Bale? Berriro, hori ingo dut, eta kolatuko naiz, kanoa pirago edo tabla honetan. Bale? Venga, ingo dizuet demostrazio bat. Zortzi karta dazkaten ez, bale? Lau pareja dira, horrek esan nahi du, ariketa lau aldiz egin barretela. Bale? Pareja guztiak, honiak arrearte. Bai? Venga, tablan gainean, eseritak ingo naiz, usabela honiko, eta eskuek laguntzakin, bale? Honean etorreko naiz. Zultik jarriko naiz, eta bet, oain zer gai darratein. A ber, animaliak, bai, animaliak. Ba, guen, saltokak humo naiz, eta animalien izenak esango ditut. Bale, adibidez, txakurra, katua, zaldia, txerria, astoa, sugea, izurdea, balea. Venga, saltokak. Ariketa honetan. Bale, gaizkintin bali maden, lehenu esan detenea, berriro hasi behar nahi, bigarren ariketatik gane. Bale, izena errepikatuz dero, edo bin kasuan, behin esate bali maden agarre, berriro hasi dago posizioa joko naiz. Bale, ariketaren hasi gara. Venga. Oain, saiatuko naiz pareja lortzen, venga, bi hauek hartuko ditutu hain. Beida, pareja, bale, basuzko zeharregean, basuzko zaldia. A berriro, venga, saltoka joko naiz. Venga, biankak. Izurdea, balea,
Zurea, zurea. Txerria. Aztoa, aztoa. Txakurra. Katua, katua. Aztoa. Venga, belauniko zarriko naiz. Eta guazen. Venga, kartak hemen utziko ditut. Eta berriro. Guazen. Zuri zarriko naiz, eta beste bedakate nuen. Koloreak. Hai? Koloreak esatek muna ez bai. Venga. Burdina. Berdea, berdea, horia, gorria, gorria, arroxa, morea, morea, txuria, beltza, beltza. Ena, txaltotan ikua, lurra ikutu gabe. A ber, urrezko zaldia, espatako erregea. Ena, beste pare jabatu da. Kopa eta kopa. Kopazko erregean, kopazko zaldia. Hai? Venga, saltokan joa berriko. Untzeit ezte, nale, gogoratzen nola dauen karta. Urrengoan errexiteko. Venga, kolorekin egin nintzen ez. Venga, beltza, beltza. Txuria. Morea, morea. Arroxa. Horia, horia. Laranja. Urdina, urdina. Berdea. Venga. Hazen. Bigarren buelta, inda. Hemen txetzeketu, berriro. Venga, irugarren amila. Venga. A ber, bain zer behinakaren. Gorputzeko atalak. Venga. Txorkatila. Oina, oina. Belauna, eskua, eskua, ukalondoa, sorbata, sorbata, sudurra, belarria eta belarria. Ena, eskatu kainikoa. Ena, gabe pareja dutzei dudan. Espata eta espata, vamos ondo. Ena, jazkeneko lagoren botako, errosilak gara, eh? Venga, gorputzeko atalak nahi naiz, belarria, belarria, sudurra, sorbala, sorbala, ukalondoa, eskumuturra, eskumuturra, eskua, belauna, belauna, oina. Venga, harikitau, arregresatu zenean, bale, ondo datorkigu, bale, pixka eta aldrebes ikusteko egai, bale, pixka bat ulertzeko. Venga, alderatziz irakurtzen erreko ebai. Venga. Eta azkeneko gurtengo eto ari. Hase. A ber, horren zer gaiakete noain. Frutak. Hai? Oain, frutak esatzen funbar naiz. Limoia. Laranja, laranja. Marrubi. Sandia, sandia. Meloia. Sagarra, sagarra, udarea, takigue, takiguea. Venga. Salto kanikua. Venga, azkeneko pareja lortuko ditut. Urrezko erregea, urrezko zaldia. Venga, animo. Venga, frutekin egin izela. Meloia, meloia. Sandia, kiwia, kiwia, melokotoia, marrubia, marrubia, laranja, limoia, limoia, eta mango, mangoa, venga. Honea dator, eta listo, bai? Bueno, hoxe izan da jolasa, bai? Ikusten zuten moduan. Pixkan memoria lantzeko, bai, olako gauza sartzea dauela, edozen jolasa plane, pixka despazamendua sartu zere. Espero gustatu izana, eta hemen ikan ideien batula hartu bali berezak ezu, oso ondo, bai? Bueno, ba, esan ditena, espero gustatu izana, eta venga, ba, gurren arte, aio!